Itsasoko materia organikoaren eraldaketan parte hartzen da bezan prozesuak, ekosistemaren arabera ezberdinak izan daiteke, ez? Materia organiko horren jatorria eta mota konposizioa ezberdina izan daitekelako. Materia organiko hori itsasoan eraldatua izaten da bai faktore fisikoekaitik, argia edo higadurak eragiten da belako, edo baita ere biokimikoki eraldatua izan daiteke. Eta eraldaketa biologiko horren edo biokimiko horren eragile nagusiak izaten dira mikroorganismoak. Bakterioak esate baterako konplexutasun maila ezberdina daukan materia organikoa apurtu eta eraldatu egin daike zelulaz kanpoko entzimen bitartez, eta gero disolbatutako materia organiko hori barneratu eta eskuragarri geldituko da sare trofikoaren gainontzeko partaideentzako. Itsas sistemetako prokarioto komunitateen ezagutza oso garrantzitsua da ekologia mailan. Pentsa, gure planetako azaleraren 80%a itsaso estalita dagoala, eta itsas hori horren bataz besteko 4.000 metroko sakonera daukala. Ez? Masa eta ekosistema zabal horren aktibitate eta biomasa gehiena mikroskopikoa da. Orduan, mikroorganismo honen ugaritasuna, anistasuna, jarduera, benetan ezagutzea eta ze faktoren menpedagoan ezagutzea oso garrantzitsua izango da ziklobio geokimikoak benetan ezagutzeko, eta baldintzapean egon daitekeen aldaketak aurre ikusi ahal izateko. Prokarioto komunitatea garrantzitsua izan daiteke berotegi efektuaren bilakaeran hurrengo urteetan. Zergaitik, azkenean prokarioto honek euren metabolismoa aurrera eroateko beharrezkoa dabe materia organiko barneratzea, eta hori egiten da denean karbonoaren parte bat biomasa barria ekoizteko erabiliko dabe, baina karbonoaren zati handi bat arnasketarako eta energia lortzeko erabiliko dabe, eta horrek ondorioz CO2 askatzea ekarriko dago, ez? Atmosferarako azkenean berotegi efektua daukan gaz bat dana. Urrengo urteetan 1.4 gradu zentigradutan igotzea espero da itsasoko gainazalaren temperatura, eta horrek arnasketa prozesu honek ere emendatzea ekarri daikelako. Gure ikerketa taldearen erronka nagusiak hiru dira. Alde batetik itsas mikroorganismo komunitatearen funtzioa, dibertsitatea, euren arteko elkarrekintzak ezagutzea. Bigarren izango litzateke komunitate horrek beroketa efektu edo aldaketa klimatikoaren aurrean ze erantzun edukiko leuken ezagutzea. Eta hirugarren erronka bat izango litzateke gaur egun gizarteak daukasan arazo larri eta behar izanei aurre egiteko erantzunak aurkitzea, eta hori zelan itsas mikroorganismoen bioprospekzioa eginik. Zer bilatzen dugu azkenean antimikrobiano barriak egon daiteke esan, edo antimikrobianoak produzitzen edo ekoizten da bezan mikroorganismo barriak aurkitzea, entzima ezaugarri bereziak daukiesan entzimak aurkitzea, industrian erabilgarriak izan daiteke esanak, edo baita ere ingurumenaren bioerremediazioan erabilgarriak izan daiteke esan espezien isolaketa egitea.